Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Ole, zu badakizu, nik zuretzat gauero lapurtuko nukela ilargia, baina zu itxu zaudenez berargia ikusteko, batzutan irrebarrez, gero minez, eraginda duzu negarra eta nire izua itzalin da. Beraz, gaurko saioan zure txanda da, eta ilargia lapurtu eta eskaini beharko diguzu entzuten zaitugun guztioi. Vale? Bale. Pues hala. Ez izu nana bat gituko. Bai, oengoan urruti irago joango gara, oraindik, uste da aurreko astean Japoniara joan ginela. Urruti hau, Bai, ilargira. Bueno. Zuk adierazi, sugeritu dezun bezala. Eta, bueno, oso ezaguna da esaldi hori, Neil Armstrongek ilargia lehen aldiz zapaltzean bota zuena, pauso txiki bat gizo batentzat, baina pauso handi bat gizadiarentzat. Berak pauso txiki hori emateko, beste batzuk, beste gizon eta beste emakume askok ere pauso asko eman bere izan zituzten, eta emakume horietako bat buruz hitz egingo dugu. Margaret Hamilton izenekoa. Bai. Esan bezala, 1969ko uztailaren 20an, Apollo 11 ilargiaren azalera iritsi baino 3 minutu lehenago, ontziko ordenagailuaren alarmak abian jarri zien, ordenagailua gainkarratuta omen zegoen, eta datua jaso ari zelako, ilargiratzea baino lehenago, eta ilargiratzeko berez beharrezkoa etzen radar sistema bat, ez ustean, ordenagailuaren kontailuetako bat eguneratzen hasi zen, eta misio guztia pikutera joateko zorian egon zen horregatik. Eta Windows eguneratzen hasi zela, momentu hori da, bai. Eta ia. Bai. Baina Apollo 11aren hegaldiko softwarea, lehenengoz, exekutatze asinkronoa erabiliz garatuta zegoen, eta hori, badakizula horrek zesan nahi duen, baina modu ulergarrian esan da, errixeak ulertzeko, entzun errixe. Ordenagailuak behar bezala lanean jarraitu zuen, azkenean horri, lehentasunezko lanekin aurrera egin, eta hain garrantzitsuak ez ziren jarduerak eteteko diseinatuta zegoelako, exekutatze asinkrono horren bidez. Eta ordenata bazekin zen garrantzitsua eta beste. Hori da. Osondo. Eta ezaugarri hori zeukan, Margaret Hamiltonek, ingeniari estatu batu arronek, ala diseinatu zuelako. Baitu bera. Bai, unibertsitatean matematika ikasi zuen berez, baina ibilbide profesionala bigarren hezkuntzan abiatu zuen, matematikako irakasle bat zen, eta frantsesa ere irakasten zuen, frantsesa bazekielako, eta matematika abstraktua ikasten jarraitzeko asmoa zeukan, baina 1960an, oso gazte zela, 23 urterekin, eguraldia aurrikusteko software aitzindari bat garatzen hasi zen, Massachusettseko Teknologia Institutuan, eta... Hori ondo torreko zitzaion aurreko azteko mongoliarrari, Bai. Kublai. Bai. Baina orduan oraindik software ingeniaritza etzen disiplina gisa existitzen. Izan ere Hamiltonek berak edo berari egozten diote software engineering edo software ingeniaritza kontzeptua erabiltzen hasi izana, ez? Eta berak eta bera bezalako aitzindariek azkenean ibileala egin zuten bidea. Eta bide horrek, eguraldia iragartzeko software horren lanketak, 3 urte geroago, NASA eraman zuen. Eta, bai, han AGC edo
Apollo Guidance Computer softwarea garatzeko lantaldean aritu zen, eta aurrerago Apollo eta Skylab misioen software programazio zuzendari izango zen. Eta jakina, 79ko uztailaren 20an berak sortutako software asinkrono horrek salbatu zuen Apollo 11 porrotetik. See you in heaven if you make Now, Andy, did you hear about this one? Tell me, are you locked in the pines? Andy, are you goofing on Elvis too, baby? Are we losing touch? If you believe they put a man on the moon, man on the moon. If you believe there's nothing up their sleeve, then nothing is cool. Moses went walking with the staff of wood. Bueno, Man on the Moon, Woman on the Software. Bai, in the back, beti, atzean. Always in the back. Bai, handikan bi urtera, 1971an, gutun batean, Hamiltonek berak hausia idatzi zuen, hori ez, egun historikoari buruz. Ordenagailua, hobeto esan da, ordenagailuaren barruko softwarea, bete behar zituenak baino zeregin gehiago eskatzen ari zitzaizkiola konturatu zen. Orduan, alarma abian jarri zuen ordenagailuak. Astronautentzat hauxe esan nahi zuen horrek. Gainkargatuta nago, egin behar nukena baina gehiago egiten ari naiz eta zeregin garrantzitsuenekin bakarrik jarraituko dut. Robot hautsarekin esan zen, esake, no beto. Baina ez zait ateratzen. Bestela gero puntok egin dezake. Magia. Bai. Alegia ilargiratzeko beharrezkoa zirenekin, ez? Ziren zereginekin. Baina ordenagailua ez zegoen soilik akats baldintzak antzemateko programatuta. Kasu honetan, lehentasun txikiko zereginak ezabatu eta garrantzitsuenak berrezarri zituen. Ordenagailuak arazoa antzeman eta konpondu izan ezpalu, duda egiten dut Apollo 11aren ilargiratzea arrakastatsua izango zenik. Bueno. Gaur egun ez, adimen artifizialarekin eta gauza hauek oso oinarrizkoak iruditzen zaizkigu, baina garai hartan, bai. Jari ziren. Bai. Bada argazki ezagun bat, horre jarri dizuedana, zuek ikusteko, eta ez da ilargiratzearen argazkia bezain ezaguna, baina da Margaret Hamilton ageri da, minigona batekin, irripartxu, Apollo ontzia gidatzeko ordenagailuaren iturburu kodea imprimatuta duela, eta ia bere altura hartzen du. Ia 2 metroko Bai. paper sorta da, eta hori, eta bueno, oso altua zen Idatze zuen emakumeak. Bai. Ia jarri daño Bai. iritsi zen azkenean. Beste software batzu pilatuta, Bai. seguro. Por cierto, guztira 12 gizakik zapaldu dute jarria, eta denak gizonezkoa dira. Oh, sorpresa. Bai. Eta gainera Margaret Hamilton etzen emakume bakarra izan. Oin dela urte batzuk 2016an Hidden Figures edo pelikula talentu ezkutuak uste dela euskeraz. Eta ikusi izan hori ez, NASAan hori ez, softwarea garatzen eta emakume beltzek nolako rol garrantzitsua izan zuten, eta ez? Eta hori. Bueno, kontua da hori, Hamiltonek arazoa antzeman eta konpontzeko gai izan zen softwarea ez, programatu zuela, baina horrek ez du esan nahi, ondo dakigunez, handik aurrera ontziko ordenagailuek, ez, espaziontzietako ordenagailuek arazo guztiak konpondu zituztenik, eta halako kasutan, ez, pelikuletan eta ikusi dugunez, nori deitu behar zaio. Okay, we've had a problem here. This is Houston. Say again, please. Houston, we've had a problem. We've had a main beam undervolt. Roger, main beam undervolt. Okay, stand by 13. We're looking at it. Bai, entzun dugun hori ez dago filme batetik aterata. Ez audioa benetakoa da. Zudurra estalita. Hola, itzaitut Bai. beti zean, astronautek eta Bai. zean dena. Eta zehazki zera esaten du. Ok, Houston, arazo bat izan dugu hemen. Baina, ez dakit, azkenean geratu zaigun esalia da, Houston, arazo bat daukagu. Bai.
Agurtu. Bai, mezua Apollo 13 ontziko pilotuak bidali zuen, Fred Heisek, 1970ko apirilaren 13an. Bi egun lehenago aireratu zen, atera zen Zuziria ilargira, ez? Ilargirako bidean, baina hori, esan bezala bidean leherketa batek ontziko elektrizitatea, ur eta oxigeno hornidurari eragin zien, eta Houstoni laguntza, bai, Nasak Texaseko hirian zeukan egoitzari, ez hiri osoari. Bazpada, bai. Goragailu handi batekin. Laguntza eskatu zioten, eta Houstoni laguntza eskatzeak beti ez du, zertarako balio, porque ez zioten lagundu. Ez azkenian ontziko eskifaiak erabaki zuen ilargia zapaltzeko erabili behar zuten modulua, salbamentu txalupa bihurtzea edo salbamentu txalupa gisa erabiltzea. Zan zioten hor, konpon, Apolo. Bai. Eta modulua apirilaren 17an erori zen itsasoran, eta handik bizirik erreskatatu zituzten 3 astronautak. Apolo 13 izeneko pelikula badago, 95 uste dela, bizi izan zuten angustia hori eta ikusi nahi baldin bazue, hortxe. Bai, nik ez dut ikusi, Ilargia islatzen den bezala urputzu batean hain sentitzen zaitu baina hain urrunaldi berean dakizu nahaztu berrietara ez nietan oso Neil Armstrongek mandako paso txikigura ipatu dugu, ez? Gizadiarentzat pauso izugarria izan zela esan digute. Baina kolpe izugarria izan zen irudimenarentzat, nire ustez. Gizon hark zapaldu zuena izan zen harrikozkor lehor bat. Bai. Bueno, nik uste irudimena urrunago eraman zuela. Martera, da gero Marte eta gero beste, ez? Bai, hori da. Baina azkenean historian zer imaginatu dugun guztia, pixka zapuzuta geratu zen, ez? Ez da lurtarri gabeko harrikozkorrik. Bai, eta gauza bada antzinaroko mitologian, ez? Hor ilargiak daukan, baina baita ere deskribapen askoze berriagoetan ere, hori, fantasia asko dago, ez? Eta horren adibide bat jarriko dugu, 19. mendekoa. Eta zehazki, 1825ko abuztuaren 25ean, The New York Sun egunkarian atera zen titular bat. Titularra nahiko ikusgarria zen, eta jartzen zuen Sir John Herschelek aurkikuntza astronomiko bikainak egin ditu. Richard Adams Locke egunkariko editoreak sinatutako artikulua da, eta horren arabera teleskopio berri bati esker, Herschelek, astronomo britainiarrak, ilargiaren azala xehetasun osoz ikusteko aukera izan zuen, eta bertan izaki bizidunak zeudela deskubritu zuen. Bai. Bea bai jakin. Bai. Gero abuztuaren 26ko eta 27ko artikuluetan Lokek gure satelite naturalaren aurkitutako 9 animalia espezie berriak deskribatu zituen, xe. Animaliak, Bai. Besteak beste, intsektuak eta baita ere. Bola zomorro bat omen zegoen. Intsektuak ikusten zituen bere pepinotik. Bai, baina eske bola zomorro handiak ziren, erraldoiak ziren. Eta espezie lurtarrekoak ez bezala itzulika zebiltzan. Bueltaka. Bueno, beste horiek badira bazo. Bai, bola zomorroak bola egiten dira, baina ibili ibiltzen dira... Bitxobolak, bilarkeko bitxobolak ikusten zituen. Bai. Baina horiek lurrean ibiltzen dira normal, hauek ziren oso handiak eta hori. Beraka, bai. Eta beste animalia espezie bat, oso ezaguna, adar bakar edo unikornio urdinak. Oso guapo. Mi unicornio azul ayer se me perdió. Pastando lo dejé y desapareció. Cualquier información
bien la voy a pagar. Las flores que dejó no me han querido hablar. Bueno, momentuz dakiguna da, Silvio que zuela lokeren artikulu irakurri. Handik ez dut topau bere adarbakar fosforitoa. Antzegon. Antzegon, lasai asko, beste somorroiekin moltaka. Hori da. Baina aurkikuntza gailena, importanteena, abuztuaren 28ko alerako utzi zuen, lokek, eta esan zuen gizaki espezie bitxiare agertu zela Herschelen teleskopioan. Lokek Vespertilio homo edo man bat izenatu zuen. Man bat, gizaki saguzarra. Bat, claro, ez euskeraz. Batman zeukan jartzea. Ja, esan zere. Batman jarri zezaken, man bat. Bai. Ez zuen asmatu ordenean, Pena. Hor bai ezaguna ingo zela. Bai. Bueno, saguzarregoak zituen, Batman aitzindariak, hankatxikiak, eta gizaki horiek zafiro urdinez egindako tenplu batean inguruan biltzen omen ziren, ez dakiz zertarako. Zafiro urdinez egindako tenplu batean. Bai. Bat bankeriak egiteko. Loke kerretzen bat mobilian ibiltzeko. Loke kerretzen duna konpartitzea badaka, Bai. Urrengo gunean etzen ilargiko bizidunei buruzko artikulurik argitaratu, horren ordez, teleskopioa matxuratu zela zioen oharra atera zuten besterik gabe. Ondo jokatuta, tipo horgia zen, Bai. Eta hor geratu zen? Eta, bai, irakurle gehienek berriek sinetxe zituzten, Herschel kontu horiek danak gezurtatu zituen arte. Astronomoak esan zuen, barkatu, baina... Ni ontzi honetatik jetxiko naiz. Bai, Herschel keixatu egin zen, bere izena erabilizutelako, baino The New York Sun egunkariak ez zuen sekula onartu, ura gezurra edo txantxa zenik, lokek ere ez zuen sekula azalpenik eman edo kontua argitu, eta hiriko gainerako egunkarietako ordezkariek ez azkenean kompetentziak gaizki pentsatu zuen, eta lokeren asmoa egunkari gehiago saltzea zela, ez? Pentsatu zuten. Bueno. Eta pentsatzekoa da ere, ez? Arrazoi zutela. Eta, baina gaur egun beste iritzi bat da, ez? Nagusitu da, eta da, lokek lehenago ere New Yorkeko hiritarren fede itxua eta pentsamolde ertsia kritikatu izan zituela, eta hori izango zatekela artikulo sorta horren helburua, ez? Eta izan bazen, irakurleek ez zioten lokeren ironiari antzeman, eta behar bada, arrazoi zuen, ez? Herritarrak itxiak zirela. Edo behar bada alderantziz izan zen, eta irakurleen irumiena oraindik irekiagoa zela, ez? Gaur egungoa baino irekiagoa zela esan nahi du. Ja, fantasierako beti prest. Bai. Ez dakit, baina seguro egunkarian zuzendaria posi geratuko zela. Salmentekin, bai. Hori seguro. Eta loke zutela kalera botako, ez da gezur borobila bota. Bai. Bueno, dena pozik. Dena pozik. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.